gu zodgoar munduan gabiltzen ingenieritza bat gara, eta Bogotan etorri gara misionetan, fomentokin, donostiko udalakin, ba, distribuidora bilatzen. Veo que hay un desarrollo muy grande en torno a, a generar juegos educativos, algo que nosotros no tenemos mucha profundidad y creemos que, que puede ser interesante. Enpresariek aurrena 5 minutuz elkar ezagutzen dute. Enpresen informazioa, txartelak eta datuak elkarbanatzen dituzte, ondoren interesandiago izanez gero erlazio komertzialak sakontzeko arlo audiovisuala, digitala, energia berritzaiena, eta donostian horlako enpresa txiki eta eta asko ditugu. Eta arrun, pentsatu genuen, ba, aukera bazala, hauek harremanetan jartza, Hiru zehar, ona Bogotara etorritako hogei enprese euskaldunek Kolombiako euren sektore berdineko enpresekin biltzen jarraituko dute. Helburua da hemendik lana eta garapena ekarriko dituzten hitzarmen ekonomiko sendoak lotzea. Ba, sei enpresekin bildu gea bueno, eh seitik ba bikin nahikoa. Ai, creo que hay dos que que vieron muy bien lo que lo que estábamos haciendo y que pues puede ser interesante validar. Beste herri batzutan proiektuak ateratzen badira, ba, normalean jenta kontratatzen dugu proiektu horretan ba, lanean aritzeko. Eta bai, espero dugu hemendik ba, etekina positiboak ateratzea. Egunotan, Bogotako Gustavo Petro Alkatearekin ere bilduko dira iztagirri eta euskal enpresariak, eta era berean gipuzkoako hiriburuak teknologikoki, zientifikoki eta kulturalki kanpoaldean proiektatzeko dituen aukerak aprobetsatuko ditu Donostiako Alkateak.